Ez dut gogoan, noiz bota nuen, nere betxoa lehena, baina seguru ez zela izan, nere betxo oberena. Betxotan nere lehen kutxoaz, ni gogoratzen nuena, baina ez dut asko oi gogoratzen, eta ematen dit pena, baina nerezat importantego, noiz botatzen den azkena, noiz botatzen den azkena. Baina saraiet. Unatxiteko lan egin dugu, eta paketa kurtsoa, eta goiz hontan zainetan nintzan, osoki nintzan beroa. Guai ohartzen niz noiz egin nian enerena bertsoa. Kunten nintzalaik ta egin nilaik altxasuko txapelgoa. Lehen bertsua atera nuen, 7 urtetan behar bada, Carlos parean nik banuen ta kantatzeko nuen ikara. Errimarik nik ez nuen bate, erietan nuen dardara. Bainan hobetu urtetan zehar, eta finalaren eguna da, bertsu hobeak ateratzean irazteko dut parada. Bertsu hobeak ateratzean irazteko dut parada. Peru Abarrategi. Egunon denoi lehen da bizi, non da lehenengo bertsoa. Atzera egin behar bidaia, mugitu behar zangoa. Aurkitu dut nik bai hortxe dago, horixe dela hangoa. Aurkitu duta kantatzeko nik ez daukat bape gogoa. Aurkitu duta kantatzeko nik ez daukat bape gogoa. Lehen bertsua ez dut ale gaiten, zahartzen ari izta memoria dut galtzen. Oaida eta hoia buiaratza egiten, ahunta jazit
hasiten da ta geroa hazten. Duela 3 urte hasian nintzen, bertsoa pixkat maitatzen, eta lehenik bertso eskolan nik nuen segur kantatzen. Lehen saioa egin nuena, hau izan zen uztaritzen, ea gaurkoa hangoa baino hobeki den ateratzen. Nire bertsoa lehena jada ahaztua dago, ta ziurrenik 3 urteko txikiak baino okerrago. Eta bertxotan jabukatzeko nik orain ez daukat ez gogo, bakarrik dakit bertso ederra ez dela azkena.